Bigarren kafea. Inigo Etxarri, Arrate Hernandez eta Inigo Asensio. Koronavirusaren datuak gaixorik daude. Nauzi! Noiz arte behar deu saioa etxetik egiten? Etxarri, ez galdetu berriz, tio, ez dakitela. Astun izatea zer dan. Tabernak jende zelepo daude, baina guk etxetik egin behar dugu saioa. Ja, nik ere ez dut ulertzen. Nauzi, asko falta da? Zenba geratzen da, zenba hilo. Bueno, Alicantera aurrekin kotxez jutea baino kerragoa dau, Hartuko alditu gaurko berriak sarrera dezente bat iteko. Bale. Ea ba, nondik ari ginen. Bai, praktikoki Eusko Jaurlaritzak bakoitzaren eskutzi dituela koronavirusaren aurrean hartu beharreko neurriak edo batzuk. Ikasgeletara itzultzeko irizpideak airean daude behinik behin maiatzaren 18tik 5 egunera gauden honetan. Ipar Euskal Herrian ikasgeletara itzuli dira. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan datorren astelenean, batxilergoko, lanbide heziketako eta DBH-ko 2. mailako ikasleek gauza bera egitea aurre ikusi dute. Aurre ikusi bai, baina ez dago argi. Lakoak atzo ikastetxeei askatasuna eta erabakitzeko erantzukizuna eman ostean zalantza ugari egin dira. Sindikatu guztiek uko egin diote proposamenari. Lakoa justifikatu egin du 10 pertsona etxean elkartzen ez uztea. Osasun sailburuak eta gobernuko bozeramaileak azaldu dutenez, gobernuak ez du onartuko 10 pertsona etxean biltzea kutsatzeko arriskua dagoelako. Eta ideia horren irakurketa gehiegizkoa izango litzatekeela. Tabernetan ordea ez dago kutsatzeko arriskurik. Ke ba! Denok dakigu alkola desinfektantea dela. Ai ba, horregatik izango da, orain ulertzen du tabernetan jendea ibiltzearen asuntoa, gurekin kezkatzen direlako egiten dute. Nola nahi ere, Josu Erkorekak aitortu du eztabaida dagoela artikulu horren interpretazioaren inguruan, baita estatuko abokatutzaren barruan ere. Lakoako gobernuan jakin dutenez. Hala ere horrek ez ditu beren bete beharretatik salbuesten. Europar Batasunak mugak ireki nahi ditu turistentzat. Koronavirusaren eraginez, Europar Batasuneko estatuek mugak itxi zituzten, Schengen ituna bertan bera utzita. Uda hurbiltzen ari denez ordea, Europar Batzordeak turismoari ateak zabaltzeko proposamen bat aztertuko du gaur Bruselan. Izan ere, ekonomiaren 10% suposatzen du turismoak eta estatu Espainiarrean, Italian, Grezian edota Kroazian, are gehiago. Euraktiv webuneak eta The Guardian egunkariak zabaldutako informazioaren arabera, asmoa mugak 3 fasetan irekitzea da. Pandemiari dagokionez antzeko arrisku maila duten herrialdeen arteko turistentzat. Alegia, kutsatu asko dituztenek, gehiago kutsatzeko. Eta mugen barrura itzuliz, presoek irteera baimenak eta komunikazioak mintzatokian berreskuratuko dituzte pixkanaka. Asteazken honetan, Barne Ministroak sinatutako agindua argitaratuko dute Espainiako aldizkari ofizialean, eta horren arabera, kartzelatutako pertsonek ostegunetik bertatik berreskuratuko dituzte baimen hauek. Duela 130 urte, 1890ean, Bizkaiko meatzariek greba historikoa hasi zuten. La Orkonera enpresak maiatzaren lehenaren protesten antolaketan parte hartu zuten 5 langile kaleratu zituela salatzen zuten. Greba honek Bizkaiko langile mugimenduaren hasiera ekarri zuen. Eta Bizkaiatik Himalaiara, izan ere naizek bihar maiatzaren 14ean Agur Everest Namaste Txamolonbu pelikula dokumentala emitituko du gaueko 10etan. Euskaldunek burututako lehen igoeraren 40. urteurrena ospatzeko. Fernando Larroquert eta Juan Ignacio Lorente grabatutako pieza hau Lamia Film ekoiztetxeak ekoitzi zuen eta 1981ean estrenatu zen publikoan arrakasta handia izan zuelarik. Filmak 119 minutuko iraupena du eta 1974ean eta 80. urtean egindako 2 espedizioetan grabatu zen. Everesti buruz ari zaretela, Himalaia aipatu du gaur goizean ETBn Felix Zubia zainketa intentsiboko medikuak. Covidaren mendian tontorrera iritsi baikara, baina orain jeistea tokatzen da eta gogoratu du igotzen bezain beste jende hiltzen dela jeistean mendian. Beraz oraindik kontu zibiltzeko eskatu digu. Azpimarratu du gainera agindua bakarra izan den bitartean, jendeak txukun bete duela agindu hori. Baina agintariak mezu kontraesankorrak esaten ari direnean hasi dela jendea neurriak alde batera uzten. Azken arrok jaialdia bertan bera utzi dute antolatzaileek. Denbora luzez aritu dira berririk eman gabe gisa honetako jaialdiak eta Gasteizen ospatzekoa zen jaialdia datorren urtera pasatu dute. Afixak iaia itxura berdina du. John Fogerty kanpo geratu da, baina Iggy Pop gehitu zaio datorren urtean ospatuko den jaialdianik.
Hala da, datorren urtean 20. urteurrena ospatuko du jaialdiak eta egun bat berreskuratzeaz gain, jada iragarri dituzte, zein izango diren datorren urteko kartelean. Black Mountain, Fu Manchu, Lear, Patti Smith, Social Distortion edo talen aipatutako Iggy Pop handia. That's the shame. He's gonna do another striptease. Hey man, where'd you get that lotion? I've been working since I bought again. Yes, I'm gonna love. Yes, I'm gonna love. Venga, Iggy Popen girontan murgildu garela gaurko saioan, ze izango du? Bueno, denetarik, gaur Dona Pellaniz Nietok Zalgurdiaren alegoriari buruz hitz egingo dugu. Txakurren eta emozioen arteko harremana zahaztu gabe. Nitia López saituak Ahostika jaialdiko antolatzailearekin ere hitz egingo dugu. Javi Rivero gastronomiari buruz arituko zaigu, eta politikantuz tartean Iker Lauroba eta bere kantua. Gaurko ere nahiko kompleto orduan. Hala dirudi, bai? Ea ba, kafe horiek prest? Maiatzak 13 ditu gaur eta asteazkena da. Inigo Etxarri. ¡Wow! ¡Atxaleon! ¡Ze pasatu da hor! Hernández. Kaixo, Arratsaldeon, guau, hace susto. Bigarren kafea. Gazea. Arratsaldeon dizuela ba. Hau aurkeztu gabe gelditu zarela, ez? Eten horretan. Ez que zakita Eten zentzio misterio konturatu horretan. dan. Ez, nik ez dut arazorik ikusi. Konturatu zea Ah. eten dela. Zutea Ez, konturatu. Agian ez da Euskal Herri osoan izan, eh? nik askotan ez da eten. Ba, hemen gehatu geha, oarsoaldeko arratikabiok kontua isolatuta, ja, eta zu hor kongelatuta hola, Eta justu aurkezpenen momentua zen, eta gelditu gera hor, eta berriz ere errekuperatu da, justu Etxarria aurkeztu duenean, eta gero ni azkena aurkeztu duenean, eta korrika sartu gara, beraz, ondo disimulatuta, ez? Ba, gure idazkari den Peiok nola bizi izan du egoera edo susto hori? Peio! Ba, ez du... Lanpetuta Nik diela. uste lurrear hori dala, sustoakin lurrear hori dala, eta hor txeseko Izajoa. gatu dala. Arratsaldeon Euskal Herriako entzule guztioi, eta baita Euskal Herritik kanpora entzuten gaituzuenoi ere. Nagore López Tellachek dio, niri ere eten zait, zu ere Barsoaldeak, pasea. Akaso mundu guztiari eten zaio. Zuei eten bazaizue, baliteke streaming bitartzen jarraitzen gaituztenok, etenaldi hori pairatu izana. Eta aldiz, uin arrunten bitartez, irrati erromantikotik entzuten gaituztenek, horiek ez zuten etenik izango,
ni dakidala, zenik kaskotan ez dut horrelako eten aldirik izan. Beraz, bueno, ze egingo diogu. Gu beti burrukak sustatzen edo zer. Ez itzaltzen. Borrokak itzaltzen. Momentu baten pentsatuet izan dela, bueltako broma bat, aurreko baten egin izun, Iturgaizen akordeoiakin. Hori itzan, honek, hori opari bat. honek igual eten du, eta... Ez que pentsatzez, gaur gero, Laister gaur emozioetaz asko hitz egingo dugu, eta jendeak emozio buruz asko Asteazkena da. indezake, eta gurean asko ikasi ere bai. Baino, emozio zola baju xamar gaudenean beti biltzen gara ez da gizarren bila. Iturgaiz akordia jotzen jartzezu, eta eguna bizitaratzen izu. Osea, holako goraka bat ite izu bizitzak, esatezula, buah. Gorakada edo goraka? Ondo, lotura! Lotura biztan. Ikasten egin naiz. Ai, ze irakasle hona zean, Asensio. Aipatu dugu Nagore López Teia etxek kafe makina irabazi zuen, duela... Pasaden astean. Pasaden astean, horrekoan esango nuke Maider Tejeriak irabazi zuela. Azkar pasatzen den denbora. Garaia zuizatean nahi baduzu, gurekin parte hartzea besterik ez duzu, eta gaur, parte hartzeko moduko saioa dator. Gauza askotan, batetik, emozioi dagokionez, donarekin beti izaten delako zer galdetua, zer landua, ondoren txakurren emozioetaz ariko gara. Eta hor ere proposatuko dizkizuegu lan egiteko bide batzuk eta gurekin parte hartzeko bideak. Gero, Javi Rivero dator gaur txangurroaren inguruan gauza asko kontatzea. Eta hor ere, jakin nahi dugu zer den txangurroa. Ondoren Iker Lauroba dator faseen inguruan kantuan. Programa txarra daukagu, Eta dena bi ordutan sartuko dan, Ez dut beharko. Bueno, asko ere luzatuko, baina gure maite dut partikularrekin hasi beharko dugu. Badaki entzuleak, batzu egunero, gure sarreraren ostean, agur honetan, gure maite dut momentua bizi dugula. Ili kafearekin, maite dut momentua bizi dugu. Arrat Hernández. Kaixo, Iñigo Asensio. Zure maite duta. Nire maite duta bitu, azkena orduan gehitu dut, beste maite dut txiki bat, bi aitortza egingo ditut gaur nire maite dutean, lasai azkarra egingo ditut eta. Batetik, etxean lan egitaren alde ona da, etxean dauzkazunek zaintzen zaituztela eta dauzkazunak ondoan eukitzaituzula ez. Eta nik sortea dut egunero kafetxoak hartzen didatela, eta gaur kuaderno aztu zait, eta hori ere ekarri didatela, beraz, eskerrik asko hemendikan, gure etxeko maite ditugun oiei. Eta bestetik, eskerrak eman nahi dizkiot ere Errenteriako udaleko kultura sailari, izan ere orain koronavirus garaiotan, eta badakigu denok kultura, besteak beste kultura kinka larrian jarri duela, eta berrasmatu egin dute, modu bat, kultura bizirik egon dadin eta bizirik mantendu dadin ez herrian bertan. Izan ere, Errenteriak desenteko balioa ematen dio kulturari, merezi duena, eta esango nuke, egiten diola toki ez. Eta, sortu dute herriko sortzaileentzat kulturlabea izeneko ekimen bat, leio bat edo. Bertan, arte disiplina proposamen egite dituzte, herriko hainbat artistek, eta, zorionak edo eskertza, egokitu direlako, funtsak hortara bideratu dituztelako, ze ordaindu egiten diete artistei, noski, ez diete hor bideo bat eskatzen edo, ordaindu egiten diete, Artistek kobratzen dute? Bai, noski. Bai, horregatik da aitortza hau esan nahi dute. Eskerrik asko edo, ondo edo. Grado, etxarri, artistak kobratzen, Bai, ez da. Baina hori ez da hobby bat, o? Ba ez, hemen ikusten ari direnek alain maia ikusiko dute dantzan, entzuten ari direnei jarriko diegu pixkat hotxa. Bai, jarriko diegu pixkat hotxa, bai. Hortxe. Eta hemen alain maia dantzariak, Errenteriako artistak, bere ekarpentsoa egin du, bideo bat egin du, zeinetan, hainbat lehiotan ikusten den bera, hainbat modu edo girotan dantzan,
referentzia eginez erredenterian bertan egiten diren hainbat ospakizunei. Eta beraz, hori bai, ordaintzen dietelako hain zuzen ere, hori arraroa delako, eta arraroa izan beharko litzatekelako arraroa izan behar, ama. Hori, nire aitortza nire maite duta, Errenteriako udaleko kultura saiak sortu duen, Kultur Labea izeneko lehioari. Gauzat esango izut, nahi nuke nik beste ontzat horrelako kultura departamentu municipal bat, gauzak Bai, esan bar, non? artistetan eta pentsatzen duena, ze uste dut orokorrean ez dela horrela izaten. Ezin dugu berdina esan hemen pasaitik, behintzat. Tolosatik ere, gauzak horrela dian bezala. Etxarri, zure maite duta zein dugu? Nere baite duta da, azken aldian engantxatuta nago, a ber, ez da beste munduko ezer, baina tipo honetara, bada, Jontxu Kaxa, Johnny Cash engantxatuta nago, eta nere maite duta gaur izan da I've been everywhere abestia. Animoa igotzeko ez, edo zertarako? Hori da, bale mazaude, emozioak bale maituzu behian, abestiarekin. Horekatu ez, gora. Gora. Gora, Edo I've been everywhere, bi aukera hori dauzkago bizitzan, gora egiteko. I've traveled every road in this here land. I've been everywhere, man. I've been everywhere, man. Across the deserts bare, man. I breathe the mountain air, man. I travel, I've had my share, man. I've been everywhere. I've been to Reno, Chicago, Fargo, Minnesota, Buffalo, Toronto, Winslow, Sarasota, Wichita, Tulsa, Ottawa, Oklahoma, Tampa, Panama, Mattawa, La Paloma, Bangor, Baltimore, Salvador, Amarillo, Tocopilla, Barranquilla, and Padilla. I'm a killer. I've been everywhere, man. I've been everywhere, man. Across the deserts bare, man. I breathe the mountain air, man. Travel, I've had my share, man. I've been everywhere. I've been to Boston, Charleston, Dayton, Louisiana, Washington, Houston, Kingston, Texarkana, Monterey, Faraday, Santa Fe, Tallapoosa, Glen Rock, Black Rock, Little Rock, Oskaloosa, Tennessee, Chicopee, Spirit Lake, Grand Lake, Devil's Lake, Crater Lake, Beach Lake. I've been everywhere, man. Eskerazko bertsioa imarko du, Leister, Lauro Bakin, edo. Guau, Tolosa. Hemen harmonika esartu nahi, Etxarri. Hau Tolosan gaudenerako... superana, bale, nik koreografia bat ingo. Vale, badugu ja kompromesu hartuta, I've been everywhere. Orio Bergara, Lazao, Galdakao, Bilbo. Men woman. Bueno, nere maite duta irakurketa ariketatxo bada, eta nik uste bioi asko gustatuko zaizuela. Bai, gaur, konturatu nahi sarreran gundela iaia, prestatzen ari nintzela, gaur Chet Bakerren eriotzaren urtenmuga dela. Eta, bueno, ni Chet Bakerren oso zalea naiz baino, ez dut beste kantu bat honein sartuko. Gero, Chet Baker bukaerara aldea edo, arkituko dugu tartea gurera ekartzeko, trompetista zoragarria. Eta naiz eta protagonista irakurketa honetan, edo ipuin honetan, ez den Chet Baker bera, nik uste oso egokia dela, Julio Cortázarrek idatzi zuen El Perseguidor, eta berez Charlie Parker du protagonista. Ez ditut asko kontatuko, baina ipuinaren hasieran metroan saxoa galtzen du, Charlie Parkerren ordezko pertsonaia batek, eta hortik aurrera, kontatzen ditu jazzaren munduko hainbat izarren iluntasun eta argiak, eta Chet Baker bera, nik uste iluntasunetik bizitako pertsonaia dela gaurko egunez hiltzen, eta hiltzeko moduare beti izan da nahiko, ez dakit, arraroa edo oso garbi geratu ezten horietakoa, beraz, gogoratu dit, jazz munduaren ke eta iluntasun hori, eta horregatik. Julio Cortázarren El Perseguidor irakurtzekola, jak, motza eta ona. Oso ondo, arranke indartsua. Irakurtzen esango jazu ez iruditzen zaizuen, eta entzuleak errexa aurkituko du edozein tokitan ere, bilaketa eginda, Cortázarren ipuin, hau? Agurtuko aldugu gure lehen kolaboratzaile. Despistatuta da. Hartu dugula dagoeneko gaian. Ona, handokatzen zaizu, zure txanda da. Claro, gaur ez dugu Harry Quinn, eta ja... Claro, hori da. Ez, nengoen apuntatzen. Txintxo. Apuntatu du,
Dona gure entzule finen artean sartu dugu, entzule fina dugu. Bueno, Barratxaleko 4:21 minutu ditugu, eta esan da bezala, Dona Pellaniz Nito prest, beraz, ongi etorria emango diogu, Arratxaldeon, Dona, zertan hasi. Arratxaldeon. Eta ongi etorri zuen etxean bezala, ezta? Hala da, ni ja, taldearen parte, oso parte sentitzen naiz. Etxe fiktiziontan, bakoitza gure etxetan, baina gero, etxe fiktiziontan ere oso elkarrekin denek. Bai, ze gogoa elkartzeko hori ere bai badago, gogoa handia, baina orain goz oso ondo. Laizter iritsiko da, Alicante zen, Alicantera. Laizter gasolina. Alakant. Bueno, Arrate, hasi aurretik badirudi beste zerbait, badakit, beste zerbait prestatu dugu. Bai, prestatu dugu. Ipuntxo bat entzungo dugu ezertan hasi aurretik, alegia bat zehazki, pertsonaia gisa, animaliak edo gauzak agertzen direneko elezarra da alegia, ondoriotzat ikasbide morala eskaintzen duena normalean. Eta Donak mimo handiz kontatuko digu gurdiaren alegia. Entzun arretaz hori izango baita gaur emozioen tartean landuko dugun gaia. Abuztuko egun batean, familiako ahots batek esaten dit telefonoan. Atera kalera, opari bat duzu zuretzat. Gogotsu, lehiora atera eta opari batekin egiten dut topo. Gurdi ederra da, nire etxeko atearen parean aparkatuta dagoena. Intxaurrondo zurezkoa da, brontzezko burdineria eta zeramika zoriko lanparak dituena. Dena oso fina eta oso dotorea da. Kabinako atea ireki eta igo egiten naiz. Eserleku handi bat dago, banan bordatua. Barrutik dena zoragarria iruditzen zait. Esertzen naiz, eta dena niretzat bakarrik diseinatua dagoela konturatzen naiz. Hanken luzera, eserlekuaren zabalera, sabaiaren altuera, dena oso erosoa egiten zait. Eta gainera, bertan ez dago beste inorentzako dokirik. Orduan, lehiotik begiratzen dut, eta paisaia ikusten dut. Alde batetik nire etxearen aurrealdea, bestetik nire bizilagunarena. Eta esaten dut, opari hau zoragarria da, ze gozamena! Denbora igaro ala aspertzen hasten naiz. Izan ere lehiotik ikusten dena beti berdina da, eta erosoa bada ere ez dakit zer egin dezakedan. Egin didaten opariak ez duela zertarako balio pentsatzen hasten naiz. Hori dela eta ozenkik esatzen naiz, eta nire bizilagunak esaten dit. Baina ez zara konturatzen gurdi horri zerbait falta zaiola? Zer falta zaio ba? Erantzuten diot nik. Zaldiak falta zaizkio. Horregatik beti gauza bera ikusten dut, pentsatzen donek. Horregatik aspergarria iruditzen zait. Egia da! Orduan, geltokiko ukuildura noa, eta bi zaldi lotzen dizkiot gurdiari. Berriro igotzen naiz, eta barrutik garrasi egiten dut. Ea, goazen! Paisaia zoragarria eta apartekoa bihurtzen da. Etengabe aldatzen da, eta horrek harritu egiten nau. Oso gustoko dut. Hala ere, handik gutxira, vibrazio bizia sentitzen hasten naiz gurdian. Eta alboetako batean arraildura bat ikusten dut. Ai ama, gurdia zauritzen hasi da. Zaldiak, ez ezagunak diren bidetatik doaz. Bide beldurgarrietan ibiltzen dira. Zulotxo guztiak hartzen dituzte. Bide zidorretara igotzen dira. Auzo arriskutsuetatik eramaten naute. Gelditzeko eskatzen diet, baina ez didate kasurik egiten. Ezin dut ezer kontrolatu. Zaldiek nahi duten lekura eramaten naute. Hasieran, hau guztia oso ederra bazen, orain arriskutsua eta oso neketsua dela iruditzen zait. Izutzen hasia naiz. Honek ez du ezertarako balio, pentsatzen dut. Une horretan, nire bezalaguna ikusten dut handik hurbil, eta nik momentu horretan irain bat botatzen dut. Berak garrax egiten dut. Gidaria falta zaizu! Noski, hori da! Zailtasuna handiz eta bere laguntzarekin zaldiak balaztatu eta gorditik irtetzen naiz. Gidari bat kontratatuko dut. Azkenean, gidaria aurkitzen dut. Pertsona formala eta bere lanean aditua da. Umore gutxiko aurpegia duena, baina ezagutza handikoa. Orain, egin zidaten opariaz benetan gozatzeko prest nagoela iruditzen zait. Igo egiten naiz, nire tokia hartzen dut. Egokitzen naiz,
Arnas hartzen dut eta nora joan nahi dudan erabakitzen dut. Orduan, burua atera eta nik erabaki dudan norantza adierazten diot gidariari. Berak gidatzen du. Berak zaldiak gidatzen ditu. Abiadura egokia erabakitzen du eta hala transmititzen die haiei. Gurdiak ez du kolperik hartzen. Berarentzat egokia den bidetik doazetan. Eta nik, bien bitartean, bidaia esatzen dut. Bidaiaz gozatu du, Dona Pellaniz Nietok, edo bidaiaz gozatzen ari da Dona Pellaniz Nieto, eta baita entzuleak ere Gurdiaren alegia horretan. Alegoria. Ja, Hori uste nuenik, baina oleno lau bidera alegia esan duzu? bai, nire Alegia esan dut? Lau aldiz esan duzu. No, Hala, nik ere, ez barkatu, nik ere oso barneratuta daukadalako. Atzo justu, hori, alegoria, komentatzen genuen, alegoria dela. Baina guk oso barneratuta edo guk behintzat ikasi genuela alegia dela. Bueno, gaurkoz, eta okerrezpa gaude, alegoria esan behar da, hori da zuzena, beraz saiatuko gara. Taltzaindiaren Joan Etorri egitako bat izan dela, zenik alegoria esateko ez enuen inoiz ikasi, batzo oso hartu egin zitean. Ja, eta alderatzen trukatu egin ditu paperak orain. Jo, batzu enuen ondo ulertuko, eta berri. Nik pentsatu dut, beiratuko zun, eta biak onartuta dengo dia. Alegoria da. Alegoria. Erabili behar dela. Ados? Bueno, azaldezagun, zer da kontatu diguzun alegoria? Hau, Zalgurdiaren edo Gurdiaren alegoria. Zer esan nahi digu? Bueno, ni hau asko erabiltzen dut ikastaroetan, egiten dituen formakuntzetan eta saioetan, eta normalean kontatu ondoren nik galdera hau egiten dut, ez? Ze transmititu dizu, ze hausnarketa dezakezu hemendik, baina, bueno, ez gara horrela jarriko bestela, zaila da, entzule guztiek mezuak bidatzea eta dena. Orduan, egingo duguna da, gurdiak ditu, edo alegorian azaltzen dien gurdi horrek ditu lau elementu. Bat gurdia, bestea dia zaldiak, bestea da gidaria, eta bestea da pertsona, ez? Kasu honetan, lehenengo pertsona azaltzen den hori. Eta nik konparatu nahi ditut, beste lau elementuekin direla gorputza, emozioak, pentsamendua eta kontzientzia. Eta zuek, ze uste zue? Tik-tik-tok. Lagutzen zaiten Asensio Garpegiri jartzen dunean. Nik utziko dizuet. Errepikatu galdera. Bale, ditugu, daukagu gurdia, zaldiak, gidaria eta nia, pertsona, eta gero bestalde daukagu gure gorputza, daukagu gure emozioak, pentsamenduak eta kontzientzia. Zein uste zue dela bata eta bestea? Hau da, errealitatea eta alegorian... Gorputza gurdia izango da, ez da? Gorputza gurdia, zer gehiago? Zaldia emozioak. Kontzientzia gidaria. Nikon aldrebeta postingo, edenga. Kontzientzia gu eta beste aukera zeintzan, gidaria... Gidaria, pentsamenduak. Eta pentsamenduak daude. Horea, pues gidaria kontzientzia eta bestea pentsamenduak. Venga, bani kontzientzia eta pentsamenduak aldrebez jarriko ditut. Egoteko pixka dola. Vale, hori. Vale, bueno, nahiko ondo. Gurdia gorputza errepresentatzen du. Zaldiak emozioak errepresentatzen dute. Gidaria pentsamendua da. Hor dago gauza, eta kontzientzia da pertsona hori. Kontzientzia beti dago gorputzaren barruan, eta kontzientzia azkenean ikusten dugu alegorian bukaeran barruan dagoena esaten du. Orain nik hausnartzen dut nora jo nahi duten, eta pentsamenduari, hau da, gidariari esaten diot, eta berak gidatzen ditu zaldi horiek, ez?
Bueno, eta honekin, azkenean, alegoria honek hitz egiten digu, jaiotzen garenean, gure etxetik ateatzen gara, eta gure gorputzera goaz, ez? Batean, gu garela kontzientzia, hori gorputz bat hartzen dugu, dakaguna bizitza honetan, eta handik gutxira, gorputz horretan, zaldiak azaltzen dira, eta zaldiak behar ditugu mugitzeko. Zaldiak direla emozioak. Emozioak azken finean inputxo batzuk dira mugimendura eramaten gaituztenak. Beraz, zaldi hoiei ez badio gidari batek gidatzen, zaldi hoiei jungo dira nahi duten tokitik, eta alegorian ikusten den bezala, hori da, bide zailetatik, eta... Hori da, eta azkenean ez goaz eroso, edo beldurgarria iruditzen zaigu, edo ez dugu lortzen gu nahi deguna, eta orduan, niri asko gustatzen zait alegoria hau, ze honek hitz egiten digu lau elementu garrantzitsuetaz, eta behaien arteko loturaz eta beharraz, ez? Nik beti esaten dut, gu kontzientzia garela, eta hori kontuan hartu behar degula, baina gu ez gara gure emozioak, gu ez gara gure pentsamendua, ez gara gure gorputza. Ez? Eta alegorian oso argi ikusten da, nola zaldiak gauza bat diren, gidarea beste bat, eta gurdia beste bat, ez? Eta askotan dakagu lotura handia, binkulo handia gure gorputzarekin, gure emozioekin, eta gure pentsamenduekin, eta sinisten ditugu euneko eunean, eta horrek eramaten digu askotan, ez izatea, ez deslotzea, eta ez landu ezin izatea. Eta hau ikastarotan eta galdetu izan dizute inoiz, honek badauka ere antzekotasunik arimarekin. Hala da. Bai, batez ere, azkenengo ikastaro batean, filosofia ikasi duen kide batekin berak esan zian. Hau lotura handia daka Platonen egodun gurdiaren alegoria edo mitoarekin, ez? Eta berak Platonek asaltzen zigun bere garaian, Fedro Bran idatzi zuen Platonek. Hori da. Berak adierazten du dagoela gidari bat, gurdi bat, egoduna dena, eta bi zaldi. Eta berak, Platonek hitz egiten digu, berak uste zuela, edo bere arimaren ikuspegia zela, 3 arima genituela, bata zintzoa, bizi ona, suminkorra ere bai, polita, eta hori izango zen zaldi txuria, beste arima bat izango zen pasioak, bizioak itxusia dena, zaldi beltza, eta 3. arima arrazionala, ez, burua. Eta berak esaten du, buru horrek, hori da, buru horrek menperatu behar ditula beste bizaldiak, hau da, buruak beti menperatu behar ditula emozioak, eta niri gustatzen zait hau aupatzea ere bai, ze nik uste dut hortik gatozela, ez? Nolabait pentsamenduekin dakagu harreman oso estua, eta sinisten dugu pentsamenduek dutela egia. Eta hor, nik uste dut naste handia dakagula, batzutan uzten ditugu emozioak alde batera, eta bakarrik fijatzen dira gure pentsamenduan, edo justiz kontrakoa. Bai, badago, erabakiak hartu behar dituzunean, beti badaude lagunak eta lagunak, ez? Eta lagun batzuek esaten dizute, jarraitu zure emozioi, jarraitu zure bihotzari, ez? Bihotzak esaten dizun horri, eta beste zuhurragoak edo zuhurtzat ditugun horiek esango dizute kontrara, ez pentsatu lasai, eta ez bare pentsatu edo hotz zaudenean pentsatu, eta egin kasu zure buruari, eta bar. Orduan, hor, beti gabiltza bat eta beste. Kuriosoa da hor, ze normalean entzun nahi degunaren arabera jotzen dugu lagun batera edo bestera. Arrazoi. Hori ezagutzen dugu eta hala egiten dugu. Eta komentatu nahi, Asensio, zerretu esan nahi zenun? Zergatik egin duzute parra? Asensio eta bi gaude hemen isilik. Izan ez zuenean, pixat muturreko gauzak esango dizkizun jende hortaz ez, kontrakoa eta tal, da, etxarreta biok gogoratu deu, egunero saioa bukatzen ganean nola zure muturreko emozioi medializazioa egiten diogun. Bida, egin kasu Dona, konturatuko zinen, ez? Esaten diatela, arat erdian, las. Egiten diogu, asmatu dugun keinua, da ez goian ez beian, baizik eta, ez? Erdian.
Kontseilu bada, gero hartu edo ez hartu, baina bueno, aurrekoan ikusi genuen, ez? Nola izaerak daude, baina bai erdian dagoela nola baiteko oreka edo pake hori, eta, bueno, pues nahi dunak bilatu, pues hor daka, ez, bidea. Cierto, Dona, jakiteko oso Ludoviko inaudizalea zarelako, diskoa etxetik duela gutxi. Jo, eske ze pertsona. Asensio denetik daki! Bai. Asentzio, hori ere itzokei batzen. Asentzio entziklopedia. Ludoviko jarriko diotete, bapatean ikusi dut, 12 Songs from Home, etxetik. Jo, ez de ona. Gero begiratukoet. Bai, maiatzean argitaratu duen diskoa. Nik uste kantuak dagoneko aurreko diskoetakoak direla, ez dela kantu berrituko diskoa, baina interpretazioa edo pentsatzen dut etxe itxialdi honek eman dion girotik, beraz, hortxe, Ludoviko Inauderen emozioak. Baina segi, Bueno, eta azken finean, honekin atera dezakegun konklusioetako bat da, nola, harmonia bat egon bardan hiru hoiekin, ez? Eta harmonia hori gidatzen duena gugea, gure kontzientziarekin egin dezakegu, eta egin dezakegu hiru protagonista hoien arteko lotura ekilibratu bat egotea, gure bizitzan, ez? Nola bakarrik emozioetatik gidatzen uzten baldin bagea, bueno, pues, jungo gea zaldiak eramaten gaitu zen tokietara, baina guk askotan ez dugu erabakitzen, ez? Eta bakarrik buruak esaten baldin badu nora jun, azkenean ere ez gaude gu erabakitzen, orduan, ni beti esaten adimen emozionala dela burua eta burua edo pentsamenduaren eta gorputza edo emozioaren arteko zubia, eta hori, bueno, pues, lepoan dagoela nola bait, ez? Hola, metaforizatzeko eta materializatzeko, eta hori guk egin behar degula gure kontzientziarekin. Eta orain ikus dezakegu hori nola aplika daiteken gure egunerokoan, ezer baino lehen aipatuko ditugu sare sozialetan egin ditugun galderak eta jaso ditugun erantzunak, eta batetik galdetzen genuen kontuan hartzen dituzu zure emozioak, zure egunerokoan orokorrean gehiengo handi batek baiezkoa esan digu. Bestetik, zeri egiten diozu kaso handiagoa, zure buruari edo zure emozioi? Hemen, 150%. Erdi eta erdi. Emozioak irazi dute. Erdian. Emozio, baina nahiko parekatu, erre. Vale. 52 versus 58. Gero, bestetik galdetzen genuen emozioa, gorputzak, esaten genuen hiruko hori bereizteko gai zara? Gehiengo handi batek ere baietz, esaten dute, baietz. Hori, behintzat teorian. Eta gero eskatu dugu, entzule bakarra animatu zaigu, eskatu dugu, zer nolako seinaleak ematen dizkizu gorputzak. Akaso hori zailagoa da erantzuteko. Eta batek esan digu, blokeoa, tentsioa, hanke antikak, eta horrelako seinaleak ematen dizkiola gorputzak. Nik adibidez asko, no esaten da? Somatizatu da? Somatizatzen. Nik pila bat. Asako. Bai, nik uste, bueno, orokortzea ere, nik uste, bueno, ez dela zuzena, baina orokorrean esango nuke somatizatzen degula desente, eta batzuk ikusten dugu harreman zuzenago dakagu somatizazio horrekin, hau da, ostras, batean txingurritu zait hanka, eta konturatzen gea, edo pentsatzen dugu somatizazio bat, edo nire egoeraren parte izan daitekela, edo esan, pues ez naiz ez da konturatu, ez? Hori azkenean, zertara gaude adi, ez? Eta posten naiz, bueno, entzuleak esan badute, euneko handian, kontziente direla bueno, gertatzen zaienaz, pues, hori da, behintzat hasierako bidea, gero, ez da bakarrik kontzientzia, ez? Kontuan izan behar ditugu bat gauza. Bueno, eta orduan nola lotura emozional hauek nola islatzen dira, edo zein egoeratan, edo islatzen dira gure egunerokoan? Lotura emozionalak edo lotura orokorrean sinisten dugu, adibidez hori, nire emozioak 100% egia dutela, ez? Eta edo nire pentsamenduek 100% egia dutela, orduan, pentsatzen dut, aterako naiz korrika egitera, bueno, orain, bueno, 8 ez? Aterako naiz korrika egitera.
eta batean gorputza dakazu hau, ez? Eta egiten badiozu kasu gorputzari bakarrik, ez etxean gelditzen zea. Baina pentsamenduari bakarrik zoaz kalera. Eta ez dago oreka bat, ez? Adibidez, kasu simple bat, ez? Edo ez dakit, etxetik jungo naiz, ez eta aguantatzen etxeko egoera, familian, eta hor, naste borraste handiak buruan, baina gorputzak zer esaten dizun ez dugu entzuten, orduan, ni beti esatet ez sinistu ezer, eta ez sinistu ere nik kontatzen dizuedana, praktikan jarri, ikusi zuengatik, eta emozioek zerbait esaten bada dizute, hartu arnasa, pixkat oztu, emozioak oso beroak dira, oztu hori nola bait, eta jarri arrazoia, eta bakarrik egiten badiogu kaso arrazoiari, hartu arnasa ere, eta berotu edo pasa gorputzera pixka bat, aber gorputzak zer esaten digun entzuteko, ze hor dago, batzutan buruak esaten digu ezkerra, eta gorputzak esaten digu eskuina, eta hor guk erabakia behar dugu berriz ere, ez? Eta uzten garenean, egingo dut emozioek nahi dutena, batzutan ondo ateatzen zaigu, eta iristen gara nahi genuen tokira, eta batzutan zaldiak eramaten gaituzte beste toki batera, ez? Eta buruarekin berdina. Dona, sorpresatxo batekin hasi dugu zure tartea, okerrez banago beste batekin amaituko dugu? Bai, hala da. Ariketatxo bat dut kontzientzia hori lantzen hasteko ariketatxo bat, eta lanean jarriko zaituztet baizuei eta entzulei ere bai. Baldin badakazue horri zati bat, txikia bada ere, hartu, eta boligrafo bat ere bai. Eta horretan, eskatuko dizuet, idaztea zuen burua definitzen duten 3 adjetibo. Amatxo maitea. Bai, hau izaten da... Jarri musika bat bitartea. Hau izaten da... Ez, jarri eragingo du. Denak eragiten du. Musika ez jarriak eragiten du. Horregatik, bazpare. Nik hau galdetzen dudanean, nire lanean, izaten da dramarik handiena. Nola? Nire burua definitzeko 3 adjetibo, eta ez atezu, berez, zure burua ezagutu beharko zenun, ez? Lehenengo ariketaia horrekin potentea. Ez bazaizkizue 3 adjetibo horiek ateratzen, batekin, probatu dezakegu ariketa egiteko, birekin, eta ateratzen baldin bazaizkizue gehiago, ere bai. Ara, erori egin zait. Hemen txari gara ba, gure burua definizik 3 adjetibo biltzen. Entzuleak ere harikote dira. Hori egin dezake, bazartxo batean, ni bigarrengoan ataskatu nahi, zeba 3. Ez zinda dena. Pentsatu jolas bat dela. Saiatu hori, aurrak bilakatzen momentu batez, eta jolastu azkenean autoezagutza ariketa bat da, kontzientzia ariketa bat, eta ez dago ondo, ez dago gaizki. Venga, nik badauzkat 3. Vale, nik eskantzekoak izan daitezke, baina, bat, ez baldin badituzu 3, 2 edo bat, eta baldin badituzu gehiago, ongietorriak ere bai. Vale, ez dakit nola idatzi dezueten, baina eskatuko dizuet orain barkatu, bata bestearen azpian idaztea. Nola bai, lehenengo jarri baldin badete, ez dakit, altua, edo alaia, edo jatorra. Ni konturatu naiz, lehenengoak definitzen ditula biak. Adjetibo holistiko bat aukeratu duzu. Ez, eta oain ikusiko ez dute. Ze, gainak, lehenengoa eta bigarna guai, baina 3. osa duzaite, jatzi detenean, lehenengoak definitzen ditu urrengo biak. Vale. Primeran, dituzutenean 3 adjetibo horiek bata bestearen azpian jarrita, utzita tarte bat adjetiboen artean, jarriko duzue horriaren beste aldean adjetibo bakoitzaren kontrakoa. Zuentzako kontrakoa dena. Adibidez, nik lehenengo adjetiboan jarri baldin badet jatorra, horriaren beste aldean tarte bat utzita, bere bien bitartean, jarriko dut niretzako baldin badet. Niretzako baldin badet, adibidez, buru gogorra, horren kontrakoa jarri beharko genuke atzeko aldean. 3 adjetibo izan ditugu lehenengoan, eta atzeko horrian hoien kontrakoak. Baina, hemen Dona, gertatzen zaigu gauza bat. Ariketa emozionala baino ja, linguistikoa jartzen diazu. Bai, ni hizkuntzaren neuronalarekin ari naiz, Ez que emozioek eta hizkuntza
dakate harreman oso estua eta oso garrantzizkoa da zen nolako hizkuntza emozionala dakagun. Vale, eta ezakit nahazte bat egondan, ez dugu beste horrian jarriko, horri berdinean, Izango da, nik jarri baldin badet hemen zerbait, utziko etarte bat, eta horriaren beste puntan jarriko dut. Beste puntan, ezkerreskuin. Neri gertatu zait, kontrako hitz bakarrak ordezka ditzakela beste hirurak. Ai, ama. Bueno, gertatzen da. Orduan, ari gera 3 adjektibo jartzen, gure burua definitzen dituztenak, bata bestearen azpian, eta tarte bat utzi eta behaien artean, bakoitzaren kontrakoa jartzen ari gara. Orain, datorren 3. pausoa egiteko. Ja bakarrik honekin, bakarrik esatea, ariketa hau egitearekin, hau da, ostran nire burua zein naiz, nolakoa naiz, hori egitearekin ja asko ari gara egiten, baina, bueno, gehiago egingo dugu. Bueno, nik ala zerbait egin dut. Jarri ditute 3. Bukatu aldezue? Bai. Bega. Bai. Bale, orduan dakagun nolabait, hemen jarrita alde batean 3 bata bestearen azpian, eta beste aldean beste 3. Orain sortuko dugu lerro bat, adjektibo eta bere kontrakoaren bitartean, denbora lerro bat bezala, bai? Daukat alde batean, jatorra, eta bestean, tarte bat utzita, bordea, nik sortuko dut marra bat behaien artean, eta orain, bai, kokatu behar dezue, zuen burua, marra horretan, ulertuta, marraren bi bukaerak direla bi estremoak. Bi muturrak, oso ondo. Bueno. Itz bakarrak balio du... Ez? Nola? Osea, ezin da jarri hitz berdina 3etan, ez? Bueno, balio badizu? Ez. Balio badizu, bai. Jarri garro normala, baina, no. Normala? Egiazki? Normala da lavadoraren programa bat esaten zuen Manolo Cabezabolok, eh? Ia da, bai. Pues hori, normala da hori, eta ja. Guau, a ver. Zestaia, Kontratzen ari naiz. Oso zaila da. Venga, ba. Irratsaio batean hau egitea, igual... Igual ez ezkigu gonbidatu guztia sartuko gaur. Igual jendea esaten dugu, ni banoa hemendik. Venga, animatu. Nik gutxi gara eragin dut. Nik hau zuentzako utzikoet. Lerroa oso motza neukan, ze horria txikia zan, eta ordu. Kontzeptu harrapatu duna. Vale, eta honekin erdean ezkerra deskuin. Nun kokatu zuen burua? Nik gehiago erditik ezkerrera, alegia lehenengoetan. Claro, es que... Hori da oikoena. Baina ez muturrean, Nik bat muturrean, eta beste bi, hor nun bait, laurdenean edo, baina ezkerreruntz. Nik bat bera ere muturrean. Normala da hori egitea, nolabait lehenengo adjetiboa hori jarri dezu, zuen burua definitzen duen lehenengo adjetiba idatzi bat zenutenan hori aukeratu dezu, eta zer gertatzen da honekin? Ni honekin esaldia bat eratzen dut. Berez, ez gara ezer bizitza honetan, eta ja zerbait baldima gara, ja dena gara. Hau da, ni ezin naiz bakarrik jatorra izan. Nere bizitzan beti jatorra baldin naiz, ari naiz polo baten jartzen demora guztian, eta bi poloak behar ditugu oreka lortzeko orduan. Oso jatorra baldin naiz, oso ez jatorra izango naiz ere bai. Edo alaia baldin naiz, izango ditut nere triste momentuak, edo amorrua bizitzen ditudan momentuak, ez? Eta horrela emozio eta adjetibo edo izaera edo joera guztiekin. Beraz, desapegatzeko balio du ariketa hau. Pixkat gure buruaren inguruan dakagun kontzientziarekin desapegatzeko nolabait eta ikusteko nola ere bageran adjetibo horiek zeintzuk kontran jarri ditugun adjetibo horiek ere bagera, ez? Igual ez daigu gustatzen alde hori, baino bagera. Claro, seguntaste partetan, bai, claro. Etxarri dago, kortozirkuito. Kortozirkuito bat, emilikan lezo baino flipas.
Claro, ez ikusten kasu batzutan naizela kontrakoa. Claro. Hori da. Eta hori da, ariketa honek dakan magia. Bai, eta dena erlatibizatzeko gaitasuna ematen du ariketak. Bai, hori da. Gero kontrakoa ikustean, uste zuenen hori beste toki batera badoala. Hori da. Bueno, entzule batek Lourdes Arrienek izan digu oso ona, gustatu zaio beraz, Haupa, Lourdes. Bueno, Dona Pellaniz Nieto, emozioekin saltxan astero bezala, eta ez dakit gurekin geratu nahiko duzun, Dona, baina segituan emozioekin jarraitu behar dugu, baina txakurren emozioekin. Geliten naiz. Bueno, Morganen Sargento de Hierro bentzungo dugu pixka bat, eta segituan dugu gurekin guauko, Nora Oteiza. Sácame de aquí, cúrame el tiempo, pasa para mí, sálvalos a ellos, sálvalos a ellos. Bueno, saioaren hasieran txakur ezitzaile bezala, aurkeztu zaitugu eta pentsatzen dut hor jende askori beste giro batzutara joaten zaiola burua. Oraintxe galdetuko dizugu. Nora Oteiza, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo. Arratsaldeon. Bueno, horre aipatu dut txakurren ezitzaile eta jende askok nik uste hor buruan ez dakit betiko adiestramientoa edo trebakuntza deritzen hori ekarriko lukela. Ez dakit zenbat aldiz azaldu behar izan duzun zuen lana ez dela hori, baina guri ere azaldu beharko diguzu. Uste dut beste bide batzutatik edo beste hildo batzutatik egiten duzuela lan txakurrekin, ez nora? Bai, txakur trebakuntzak esango genuke daukala izen gehien hartzen duna. Ondo entzutia zu, Bai, primeren, sí. Bai, vale. Adiestramiento kanino esaten deguna, ez? Eta normalean jendea kontaktuan jartzen danean esaten du hori, ez? Beraien txakurra trebatu behar dutela, beraien txakurrekin egunerokotasunean arazoekin topatzen direlako, bai? Elkarbizitza arazoekin topatzen direnean bilatzen dute txakur trebakuntza. Eta hori izango litzake, berez txakur heziketa izatea, bai? Azkenean, txakur trebakuntza da, txakur bateri adibidez eseritzen erakustea, ez? Guk txakur bati erakusten diogunen eseritzea edo guk esandakoan eseritzea hori izango litzake txakur bat trebatzea. Baina beste gauza bat da hori, ez? Txakurrak egunerokoan gurekin bizitzen direnean arazoak izaten dituztenean, hori sartuko genuke txakur heziketaren munduan. Eta horre, Nora, lana txakurrekin egin behar dela dirudi, ezitzerakoan, baina uste dut txakur gizaki, txakur jabe binomio hortan, harreman hortan, gizakiok lan asko daukagula egiteko, ez da, etxarrek parra egiten du, Noraren saio bat behar duzula, edo batzuk. Bueno, hemen pasatzen da, beti bezala, ez? Gure menpe biziderenak, adibidez, nire ikuspututik umeekin ere antzeko zerbait pasatzen da, ez? Gure menpe daude, ez? Eta txakurrak gure menpe bizi dira. Orduan, norbait gure menpe bizi denean, azkenean beraiek egunerokoan izan ditazketen arazoak zerikusia dute guk egiten ditugun gauzekin, guk beraiekin erlazionatzeko dugun moduarekin eta guk ditugun sinismenekin. Orduan, hemen daude bi binomio, alde batetikan txakurrezitzaile eta jabearen artean sortzen dena, eta beste alde batetikan jabearen eta txakurraren artean sortzen dena. Orduan, ni izango litzake jabearen bidai lagun, eta nire lana izango litzake jabea txakurraren bidai lagun izatea dituzten arazoak edo elkarbizitza hobeago bat izateko, ez? Hori izango litzake nire lana edo nire laguntza. Bai? Eta hor, baditugu aurriritzi batzuk denok, gainera badakit Nora Oteizak entzuten duela tarteka behintzat bigarren kafea, eta harrapatu gaituela, behin baino gehiotan txakurren inguruan, edo animalin inguruan izketan. Apuntatu dauzkat hemen gauzak, esatezketan. Ai ama! KGB! Ai ama, hori frikitasunaren barruan sartzen da? Izan daiteke. Nik uste, Nora eta bera bezalako ezitzaileak friki xamarrak badirela, orokorrean ja txakurrekin, ez? Xamar dugu,
probain degunean lehen Asensio, zu atzu ezinala kontuatu, baino nora konturatu zela Anuk nire txakurra Bai. agertu zela. Bai, ikusi nun, bai, eta izatez atzo komentatu zian gauzetako batzuk, adibidez, Eneritzek komentatu zuen, ez, animaliak empatikoak direla. Etxarrik esan zuen gu baino sinpleagoak direla. Inigok esan zuen, Asensiok esan zuen, badakigula txakur bat zer den, eta Arratek duela programa batzuk atzera, usten dut gainea Donaren parte hartze batean, umeetaz hitz egiten ari zen programa batean, komentatu zuen, bai umei eta bai txakurrei, beti modu infantilizatu batean hitz egiten dugula. Barkatu esan berriro nora ez dala onduntzun, umei eta txakurrei? Modu infantilizatu batean hitz egiten diegula, bai? Eta bueno, bai nagoa dos Arraterekin, bai nagoa dos Eneritzekatzo esan zuenarekin. Etxarrik esan zuenari buelta bat emango nioke, eta gu baino sinpleagoak direla esan beharrean, pentsatzen deguna baino konplexuagoak direla esango nuke. Adibidez. Eta Asensiok esan zuenarekin, bueno, nire ikuspuntutik ez dakigu zer da. Hanekin zartakoan ez dago zetorrela hemen. Nik egin detola. Gauza da, atzo hasi nunean saldi hura, esan nahi nun, badakigu zer den txakur bat, baina emozionalki txakurra ezagutzeko asko falta zaigu, eta hortik nahi nun nora oteiza gaur izango genuela aurreratu. Baina esaldian moztu egin nun idea. Lotura biztan, baina erori egin zen. Baina ez. Eta, desagertu egin zen lotura. Juleak, kopetakin dauzkagula, batzuk, zebeste batzuk, oso parte hartzaile. Esan barra daukagu, entzuten ari zaizkigunen artean, Nora Oteiza Garziak, guauko txakur ezitzaile denak, gure program parte hartu eta galdetzen duzuenon artean, txakurrarekin egiteko sesio bat zozkatuko duela, edo zozkatuko dugula zuentzat. Dagoeneko Lourdes Arrienek... Badu bere txartela. Lourdes tope dago. Zer egin dezakegu gure txakurra hobeto ezagutzeko. Beste entzulatek esan du, frikiak gara, baina gustora oso. Claro, dago. Eider Fernández. Nora, zer egin dezakegu gure txakurra hobeto ezagutzeko? Galdetu du Lourdesek. Bueno, niretzat garrantzitsuena da, nire ikuspuntutikan guk pentsatzen dugu beraietaz dakitena baino gehiago dakigula, ez? Wow, berriro? Vale. Pentsatzen dugula guk beraietaz, bai, guk badakigula beraiek ze behar duten, zer dago ondo, zer dago gaizki egitea, nola erlazionatzen diren, nola komunikatzen diren, noiz zuzendu behar ditugun, bai, eta ez degula kontutan izaten espezie ezberdin batekin gaudela elkarbizitza bat egiten. Orduan, nire gomendioa da, lasaitasunetik, ze, gure beraiekin jokatzeko modu honek historia bat dauka, ez, atzetikan, eta nik konseiuriko berena da, lasaitasunetik eta pauso bat atzetikan gu jarrita beraiek obserbatzea. Txakurrek egiten dituzten jokaerak, azkenean zerbaitekin dute zer ikusia, eta beraiek liburu iriki bat bezala dira. Beraiek denbora guztian esaten dute behar dutena, esaten dute nola sentitzen diran, eta egiten dituzten gauza guztiak zerbaitegatik dira. Beste gauza bada, guri gustatzen zaizkigun edo zaizkigun gustatzen, edo iruditzen zaigun ondo daudela eginak, edo ez. Eta nik usten dut hor dagoela gure lana, ez? Azkenean, zer eta nola egin dezakegu, gure arteko elkarbizitza, ona izateko, ez? Eta bai txakurra eta bai gu zoriontsu izateko. Ni nahiko ez jakina naiz txakurren mundu honetan, eta esango dut, beti begiratu ditudala distantzia batetik onartuko dut, eta ez dakit, bai, baina interesatzen zaitera berean nola komunikatu haiekin. Zenik asko, nahi gabe hitz egin egiten diet. Baina, klaro, ez naute ulertzen. Orduan, esaten dut, nola zer egiten da, badakit nola da ejemploarekin edo, ez? Ereduarekin ere ez zibar direla. Bueno, hor, arratezuk beste programa baten fitxatuta zozke. KGB, esan dut lehen, KGB.
Ez, baina, gogoratzea nola egon zinaten hitz egiten, ez, espresio korporala eta oskerari buruz, osea, eta norbaitek adibidez galdetzen diogunean norbaiti rotonda batean noruntz hartu behar dugun, esaten baldin badigu ezkerreak hartzeko eta eskubiko besoak. Donak ere. Hori da. Asko gustatzen zait emozion mundua dona, horregatik hemen nago entzuten. Bai, azkenean, beraientzako komunikabide modua espresio korporala da, bai? Eta orduan, beraiek gu, osea, da, espresio korporala eta gaina daukate obserbatzeko tendentzia handia. Orduan, beraiek gu asko obserbatzen gaituzte. Bai, eta gure espresio korporalak asko ulertzen dituzte. Horregatik esaten da asko, ez, txakur batek, baita ere usaimenaren bitartez, esaten da asko txakur batek badakila noiz gauden pozik, noiz gauden triste, noiz gauden asarre, bai, eta da gure espresio korporalaren gatik asko, bai? Eta nik beraiek gure gestualizazioa oso ondo ulertzen dute. Eta ez da trebakuntza berezi bat egin behar. Txakur bati horrela egiten baldin badiozu, ulertzen du nahi dezula bere gana gerturatzea edo deitzen ari zehala adibidez, bai? Baina da, esango genuke, beti beraiekin nahi gabe erabiltzen ditugun komunikazio gestualau beraiek oso ondo barneratzen dute. Eta azkenean konturatzen zea gestu batzuk errepikatzen direnean, beraiek ulertzen bukatzen dutela gestualizazio hori. Guk beraien ulertzen dugun bezala. Gaur adibidez, etxarri bere txakurrakin zegoenean, esatezu mimoak eskatzen dizkit beti eta burua sartzen dit eskuaren azpian, ez? Edo hanka batekin eskatzen dit eta ulertzen diegu. Badakigu zer nahi duten eta ze behar duten. Eta hori, eta beraiek ere gu ulertzen gaituzte gehien bat modu hontan, baino bai dago hizkuntza talka bat zegu beraiekin oso ahozkoak gera ere. Eta beraiek isiltasunean komunikatzen dira, bai gurekin eta bai beraien artean. Bokalizazioak ez dituzte iai erabiltzen. Bokalizazioak erabiltzen dituzte bakarrikan espresio bati indar gehiago eman nahi diotenean. Bai, frustratuta nago, frustrazioa azaltzen denean, hasten dira gero, askotan, zaunka fuerte bat egiten dela. Adierazten dituzte haien emozioak ere, noski. Bueno, txakurrak animali emozionalak dira, era bat. Nora, emozioekin lotuta, zuk ere prestatu duzu jolastxo bat, eta hemen ere guk busti behar dugu, edo aukeratu behar dugu. Bueno, nik lehenengo erreflexio bat esan nahi nuke erreflexio bat batez ere, gaur egun oraindik iruditzen zaitelako animalien munduen inguruan eta emozioekin, eta agian donak ere honekin zerbait esan dezake, ez dakit, oraindik duda asko daude, ez? Eta usten dut gure modua beraiekin erlazionatzeko daukagun moduak zerikusi handia daukala, ez ditugu gu bezala, gugean bezalako izaki emozionalak bezala bizitzen. Bai, eta askotan nik ikusten dut beraiekin gertatzen diren gauzak, bazkenean tratu txar emozionalak asko jasotzen dituztela, bai, orduan usten dut beste modu batean edo gu baino gutxiago izango balira bezala aspektu hortan ikusten ditugula. Orduan, alde batetikan esan kontraposizio bezala, Darwinek 1870 urtean idatzen zula liburu bat, zeukala zerikusia ez, bai gizakion eta bai animalien emozioekin, eta berak obserbazioaren bitartez esan zuen, ostras, animaliak emozioak badituzte, berak emozio basikoetaz hitz egiten zuen, bai, animalien emozio basikoetaz, eta honen kontran, ezakit, leheno egonaiz behiratzen Espainiko parlamentuan 2017 urtean, azkenik, esan zuten animaliak gauzak ez zirela, izaki emozionalak zirelako. Bai, orduan, daukagu idatzi bat, liburu bat, 1800 eta 2017an. Bai, orduan, esatezu, daukagu liburu bat, 1800 eta piku garren urtekoa, animalian emozioetaz hitz egiten zuena, eta kontran, Espainiko parlamentuan 2017 urtean esaten dute batean animaliak izaki emozionalak direla, ez? Edo izaki sensibleak direla. Orduan, usten dut gure kultura alde hontatikan oso atzeratua dagola. Eta ni bai iruditzen zait, naiz eta asko honekin ados ez egon, bai dala pixkate representazio bat, ez? Honena.
Zatu duzun, gandik, ez? Gizarte baten garapena dagola animali ematen diegun tratuan. Bai. Reflejatzen dela. Bai, eta gero niretzako baita txakurrekin ezakit dago munduko eksperimentu soziala handiena eginda, ze txakurrak azkenean, gurekin duela milaka urtetatik bizi diren animaliak dira, bai, elkar bizitza egiten dugun animaliak dira, mundu guztian, edo ia mundu guztian daude, egia da kultura batzutan ez daudela ondo ikusiak, baino zein da gai esateko mundu guztian, edo txakurra daukan, edo nor, zein da gai esateko txakur batek ez ditula emozioak. Ez da inor gai hau esateko, bai, orduan, badakigu, ez, horren bitartez, badituztela, ez, emozioak. Ez direla esperimentu gehiago edo gehiagirik egin behar hori, ez dakit, ez. Rogatzeko edo erakusteko. Hoi da. Eta, bueno. Galdera asko dauzkagu, Nora, baina. Bai. Denbora inbeste, ez. Beste batean etorriko zara. Hori da, etorriko beste batean. Hartzara. Ados. Piskat urdurin, konturatzen naizena hor. Orduan ja beste baten, ja lasaiago. Bai, galetu digute, zegin mar da txakur batek, bilateko txakur batek etxean pixaz egiteko. Ulertzen dut, beraiek gu ulertzeko esfortzu handi egiten dutela eta alderantziz, ez? Nola sartu beharko genuke mitxiki bat txakur bat dagoen familia batean? Bueno, horrelako asko oso gai interesgarria, malioen inguruan gauza morda daukagu ikasteko, emozioen inguruen batez ere. Eta bar. Bai. Bueno, izen hauekin zer egin behar dugu? Egia da, izen hauen artean, Nora Oteiza Garziarekin guaun txakurrezik eta saio bat zozkatu behar dugu. Nola egingo dugu hau? Nik apuntatu ditut izenak, nahi baduze, ez dakit, zenbaki bat esleituko diet. Venga, esleitu... Random. Nahastuta barkatu. Zenbaki bana. Batetik 10, bale? Venga, batetik 10 dauzkagu, eta zenbakia donak aukera dezala. Jakemen daukagun gurekin. Dona, zenbaki emozional bat behar dugu. Ze presio. Ba, esango dut. Bi. Ondo, esango dut. Bi esan du Dona Peianiz Nietok. Eta bi dagokio Lourdes Arrieni. Eta ikusten ari bada, ez dakit hemen ikusiko den. Bueno, Lourdes Arrien, tramparik ez dut egin. Hau esek dituguta. Lourdes Arrien Marinarekin harremanetan jarriko gara. Bueno, Lourdes Arrien eta Nora Oteiza harremanetan jarriko ditugu. Eta kontatuko diguzue beste batean, edo nola, kontatuko diguzu nola izan den lan hori. Eta erantzungo dituzu, gordeko ditugu hemengo galdera batzuk, hemen emozio inguruko jolas bat ere bazenun, eta historio oso politak kontateko, baina beste batean beharko du izan, aurrera egin behar dugulako. Beraz, Nora Oteiza Garzia, Dona Peianiz Nieto, emozioak txakurren inguruan, edo emozioak besterik gabe, abizenik gabe, azken finean, horixe delako akaso atera dugun ondoria. Muxo handi bana. Ondo izan. Venga, gero arte. Agur.
2003tik ospatzen den jaialdia da Kaostika, Bilbon ospatzen da eta erreferente bilakatu da ikusentzunezkoen festivalen artean bere jarrera apurtzaile eta lotxagabearengatik. Festival honetan bideoklipek eta film laburrek dute tokia. Film laburren kasuan bi arlotan banatzen dira, animaziozkoak eta bideozinema. Duela egun gutxi, aurtengo selkatuen zerrenda argitaratu zuten. Guk baino hobeto azalduko dugu pantaiaz bestaldean jada prest dagoen Nitia López saituak. Arratsaldeon, Nitia. Opa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Vamos. Ondo zuek zelan? Bueno, bai, ondo. Gu bigarren gaiz aldatzen. Gustora. Arratsalde pasa, ez? Arratsalde pasa. Demostratuak gatzen ari da, roka ordu hontan oso ondo sartzen dela. Hombre, oso ondo dator. Honek diez loko txamanez, uste dute Asturiako talde badala, da, bueno, pasan erizinoko parte hartzailetako bat izan ziren, euren bideoklipa eta orkesten ebelako, eta, bueno, kriston temazoa da, así que laburpenerako erabili gendun, así que, bai. Abesti txarra. Bai, bueno, ez dakinako katzearen pixka bat, konta eguzu zein dan Kaostikan egiten dezuten lana. Vale, bueno, Kaostika Bilboko elkarte bat gara, eta urtien zier 3 jaialdi holan potolo antzera antolatzen duguz. Bata da Tracking Bilbao, interneteko kulturan inguruko jaurdinaldi batzuk, bestie da gizazinea, dela, bueno, sobre todo sinema sozialan inguruko jaurdinaldi batzuk, eta azkenik dekogu Kaostika laburmetraia eta bideoklip jaialdize, dela, bueno, elkartieri izena emoten dutxon jaialdize. Streaming bidez ikusten nahi dianak, bueno, ikusiko zuten pixkat, bueno, ze pasatzen den hor, baino zegatik esango zenuke dela desberdina jaialdi hau? Bueno, zuk aipatu gozuz, bueno, ze kategoria dekogu zen jaialdi zen, eta dekogu hori, laburmetraien artien dekoguz bai bideozinema eta bai animazioa, eta bebai dekoguz bideoklipe. Baina, beste alde batetik, badau Kaostika elkartiek moten duen sari bat, eta da sari bizarroa. Beraz, bueno, botaten dozku esen lan guztizetatik heltzen dan arraruena, punkizena, bertan deko bere lekutxue. Eta nondikan jasotzen dituzue, ze partetatik jasotzen dituzue ekoizpenak? Euskal Herritik, estatu mailatik? Pues mundu osotik. Azkematen jaialdi internazional bat da, eta, bueno, generalien jaialdi gehizenak digitalizazio prozesu honegaz, pues horrek suposatu eban, jentiek interneteko plataformatatik bialdu alizeti euren lanak, beraz, pues, sezino baten aldo guzukin lan euskaldunek, Sevillako lan bat, eta ez dakit, Japoneko beste bat, eta Belgikako bat, osea, denetarik, dekogu. Eta denetara zenbat jasotzen dituzue edo... Pues, aurton, usteot jaso dugu zela 500 inguru, oindala urte pare batukin gendun topie, eta izan ziren 2600 laburmetraia eta bideoklip, eta, karo, horrek danak ikusin behar diez, eta, pues, azken baten aukerak eta bat eitzeko. Zenbaten artean ikusi behar dituzue horiek? Zenbat zeate? Bueno, pues, aurtengo aukerak eta indogu Kaostikako 5 kiden artien, eta aurtengoa nahiko asumiblia izen da, baina urte horretan, osea, begizek egin duzen erdi esplotateko moduen, kasi. Eta hori izen zen, karo, momentu horretan artez gendun firi kobraten, fida inskripzio tasak jasotzen dugu izena, eta urte horretatik jarri gendun fi simboliko bat, azken baten jentiek itxienez basiek irakurteko, ez? Urte horretan jaso gendu zen boda bideoak, dokumentalak, eta ez da bez konkursaten, tipo bateke 30 bideo grababazen seme alabak parkien, osea, bueno, lokura bat, bai. Da ordune urte horretan aukera hori gendun, eta oso higienikoa izen da. Zenuten baneatu pertsonari, ja, betirako?
Pues, a ver, justo konkretuki hori niri toka jaten, eta saiatu nintzen aukerak emoten, bueno, aurrekoa broma bat izen da, baina ia hau honek merezi badauen, eta ez ban... Ez. Bueno, saiatzen gara dana ikusten, badauz labur metrai batzuk eta bideoklip batzuk azkenengo momentuen remontaten da benak. Nitia, orainik ez dut jaialdi ospatzeko aurtengo datarik, baina pentsatzen dut, jaialdi batzuk erabaki hartu dute, presioa datak virtualki jaialdiak egiteko, izan zinema jaialdiak edo bestelakoak. Akaso beti gertatzen da, baina zuen kasuan fizikoki gertatzea bereziki garrantzitsua da, ez hor sortzen da giro bat eta jaialdiaren beraren hortasunarekin erabat lotuta dagoena, ez? Alam egin marko dituzue, benetan jaialdia gertatu alizateko, ez? Bai, gu bai horretan gabiz, osea, printzipioz kaostika ekainien ospatzen da, eta aurton datak atzeratu behar izen dugu, eta ondino ez dakigu noiz izango dugunein, guretzat, pues hori, oso garrantzitsu delako publikue eta ez dakigun bitxartien ze kondizioetan einal izango dugun, pues tokaiakuna da atzera erutie. Eta obviamente bagabiz pilak jarri dugu streaming kontu egaz, bagabiz planteaten posibilitate hori ez, jenti egotiez gain, izeleik aforo limitazio bat eukitxie, pues ez dakiten, 50 bat edo dana alakue, streaming bidez egin alizetie jentiek etxien ikusi alizeteko, ez? Eta horretan gabiz. Eta bebai guk eitzen dugun saiakera da kaostikako espiritu hori mantentzeko ia zelan streaming bidez saiatuko garen kutsu ganber hori mantentzen. Bueno, eta amaitzeko, ez dakit jendea animatzeko edo ez esango zeniek jendeari. Kaostika da, usteot munduen existitzen dan jaialdi bakarra euren saridunek elektrokutaten da bezenak, así que hori izin dozu galdu. Eta, bueno, gainera eitzen dugu aurton ez dakigu, zelan egingo da, baina zuzer pentsako dugu. Jaialdize ametzen da sari banaketagaz eta jaialdi bizarroagaz. Kola fiesta bizarroa. Eta aurten ere hori aurre ikusten da? Hombre, ez dakigu zelan planteako dugun, baina izen leike, jentia zutunik egon biharrien, butakatan planteatie eta oindala urte pare bate antola gendun aktivitate bat. Bolatan sartuta edo horrelako zerbait. Bai, holako zuzer pentsaten gabiz. Ez, baina, bueno, zuzer pentsako dugu, edo proiektzio interaktibo bat, edo dana holako zuzer pentsako dugu. Oso ondo. Bueno, Nitia López Aitua agurtuko dugu eta pendiente izango gara, kaostika jaialdi horrekin zer gertatzen den, eta bertan ere, hainbat euskal produkzio eta bestelakoak badauden ez, horiek ere gertutik jarraituko ditugu, Arrate, Txarri, pendientengo gara, ez da? Claro. Eta festa egiteko modu berriak asmatzen badituzte, hoiei ere begiratuko diegu. Horretan, imazde gara, así que ez hartu gara. Vale, pues perfecto. Mila esker. Jarrik asko, Nitia. Zorte hon. Ugur rock musika ondo sartzen dela esanez, eta, bueno, ez dakit, rocketik asko izango duen honek, baina bere Txarri gustatzen zaion. A ver.
rockeroa, bai. Bai, pasadat. Puro rock and roll. Little Richard da. Azken tutti frutti. Emango dio, volta emango dio. Daskabinet des Dr. Caligari Tondra taldeak duela hilabete pare bat estrenatu zuen diskoa eta Title Seconds hori ez da oso rockeroa, diskoari sarrera egiten dio gozo eta goxo ere. Bai, Iker Lauroa, Javi Rivero, Arratsaldeon, Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Etxarri mikroa muteauta daukazu hitzik gabe utzi dizut. Lehen esan dutena ez da. Auskalo zer esan duen mikrotik. Mikro isilarekin. Esan dut eskerrak Ikerrek egin dula komentarioa, hemen isili neo. Arrate izan da, arrate hasi da. Ez dakit roketik izango duen, baina bere Etxarriri gustatzen zitzaion. Bai. Bueno, baina zalantzan jarri duzu roka zen edo ez, orduan. Ze ustez, roka bakarrik gustatzen zaitela? Bazuen eniaren kutsu bat. Melodian edo, bai. Harmonian edo, bai, bazuen. Hau seri esan dute. Eniak ez zura hotxik. Bai. Baina ezakit harmonia zaneo momentu baten gogora karri dit. Bera bestiren bat, bai. Harmonia baino, Asensioen harmonika gustatzen zain nahi. Lehen zozketat egin dugu, eta Donar eskatu digu zenbakia eskatzea. Ni nabil nahiko azkar mobila konsultatzen, baino Ikerrek segituan bota du WhatsAppa. Dona egin bestela. Okerrena da nik pentsatu indetela hori, eta ez dut esan, baino pentsatu dut berdina. Bertsolari hasi behar zarete. Bueno, Iker Lauroba... Bertsolari hasi, bertxotan hasi. Iker Lauroba, hasi da bertxotan, baino Iker zure txanda ez da oraindik. Erdia, nik itxengo dut hemen isilik. Ez, isilik eta egon, baino... Bueno, gure supergidoia jartzen du, Javi Rivero, gastronomia, punto. Txangurroa, punto. Ole. Zer da hori? Gidoi ultra elaboratua, Bere platerak ez bezala. Norai entzutenen itzala, etortzen zitzaian burua, eta esaten, ikusten baldin baiet, txangurro emozionala, ez? Txangurro batek edo txokorro batek nola espresatzen emozion. Haitu esaten, hoi baino gauza frustrante hoik, txangurro bat triste, txangurro bat pozik, txangurro bat estresata. Txangurroan imaginatzen dut Ikerren burua txangurro itzarekin. Prestatu dut nire txangurroa. Benetan? Ja? No. Markatu ikusentzio dio. Baina bazenekien, ez? Egin du metikorrean alako. Bazenekien gaia. Txan magoa, zuait gurrutxagaren artean, txangurrua. Wow, ja ez da zure burua imaginatzen dutela, ez jain dezu! Beti horretiztua. Aurretu baino. Javi, nola geratu. Antivirusa pasakotela, bai mobileta, bai horretu. Wow. Bueno. Euskal humorea da hori. Hain arranka. Osto euskal jeroglifikoa izan da. Javi Rivero, ama talento sukaldari eta jabetakoa, konta igutzu txangurroa zergatik. Datorren, horrela, gure gidoian, beste... Soil. Bai, bueno, ni neuke ez dakatelako gaurreun argi txangurroa zer dan, animalia edo platera. Hau dator, artikulu txiki bat idazten ebilela, azte honetan, txangurro hitza eta esaten, bale, ondo. Hasin hitzan bilatzen, ea txangurro hitza beak ze esan eizekan ez, platera zan edo animalia beha zan. Eta kontuatu nintzen horrek etzekila. Ez saretan, ez RAEk, ez Kofradia Gastronomia Euskalduna, Enziklopedi Gastronomikok ez da, kriston kaganazte da dut, orduan. Nik nire eskema txikitxo bat indet, eta hau argitzeko proposamen txikiaka, baina, bueno, Ikerrek beste bi elementu sartu ditu jokoan, orduan lan handigua dakat, baina nik, bueno, nola baitiko enigma hau argitzen saiatuko nahi. Orduan, ez da gertatzea, nik zuei txangurro esate baldin maizuet,
o amaieran, bukaeran o da izkia dakala, zer datorkizu burua. Nei karramarroa. Osea, Karramarroa. animalia. Nei oskola, oida, Oskola eta... betea. Kasu honetan, zuek zeate gastronomia euskaldunan kofradiko kiden lagun. Vale, kofradikok esate due. Kofrade... Bai, horrezko kofradi, gozaituen. Txangurro, behaien ustez, erderazko izena sartuko jut ikusteko kakanastan ondia torren, zentoio bezala trauzitzeo, bale? Txangurro, zentoio. Guain, raek zesateun. Plato popular elaborado con centollo. Raek platera dela esateu. Kofradiak esateu animalia dela. Eta guain, ojo. Txoen, baina, okerrez gana, etxarrik eta sensiok platera dela esan dute. Ez, ja, hila. Hila da. Orduan raek ozate. Raekok zate. Esateue, Niko fradiak. zentoiokin indako plater bat dala, eta kofradiak esateu txangurro berdin, hola, txangurro berdin, zentoio. Listo, animalia. Guaingoaz, Asier Etxeberria, begaraien esatutun. Bueno, bere informazioetan, bere datu batzutan orkitut. Txangurru, bai da euskeraz, zentoio. Txangurru. Uakin bukauta, inorrek ez dula erabiltzen, txangurru, hordak azu ikar, txaka. Ja, bikain ekarria. Vale, eta, guain, hirugarren agente bat sartzea, entziklopedi gastronomiko universalak esateulako txangurro oa dakana dala, buia dala boi de mar, beste kangreju potolo txato hau, petaka euskeraz esate zaiona edo buia, horrekin indako platera dala esateu. Orduan, kofradiak esateu animalioa dala, raek esateu animali horrekin indako plater badala eta entziklopedi gastronomikok beste animal batekin indako platera dala, orduan, kiston kakanazta dago. Euskaltzaindiako hiztegiak dio, itxas karramarro handia, jateko ona, oskola, ia biribila eta arantzaz betea duena. Hoi baino gauza, subjetiboik ez dago. Hoi izan lehen, dekora, txangurrua, nik jaiki Bai, animalia. Esan dagona, nik irugarrenak ingatzen naiz. Bai, behitu, gauza zer da. Hemen, nik gustatzen, nik pentsatu nahet, txangurru dala hitz egokia, zentoio dala animali, arantzadun eta iletxua dan horrei, referentzeikeko, bale? Hoi txangurru da. Horrekin, ikea txangurroa dala platera. Bale, eta ze pasatzea, prezioatikan eta rendimentu kontuatikan bere garaien, petaka edo buia, dala boi de mar, erabiltzen hasi zala txangurro errezetaiteko. Hortikan, gaur egun, onartuta egotea txangurroa buiakin ikiala. Baino, ordena jakiteko, lehendabizi txangurroa, animalia. Buia beste animali bat. Txangurroa errezeta. Gaur egun, bai, buia da merkeagoa. Eta prezio igualen, aragi gehiago emateu baita ere, orduan rendimentu aldetikan, jatetxentzakota, aproposagoa, esango nuke. Ere, hizkuntzan girotik hartuta, txangurru oso hitz euskalduna izango da, baina Iker lagundu jazu. Txangurru, barkatu. Berez, mariskoa baikizue, Rias Baixas giroan Galizia inguruan oso arrantzatzeo egiten dela bertan, eta bertatik datorrela marisko osona, nik txangurru imaginatzen dut jatorrizko galiziar batek botata. Ez? Noa izan, akzento gallegoakin txangurro, Lauroa. Ui, txangurro! Ai, txangurriña! Seguridad. Sartu teorian pixkator, Javi, venga. Beraz, txangurroa egin daiteke txangurruarekin edo buiarekin, ez? Biekin egin daiteke txangurra. Oia, aprobau. Bosteko bat, momentuz. Vale. Eta txarrazalako. Galizin egia da, izen oso ona daukela honek, eta kontatuko izu eta anekdota txiki bat, nahi pasazezkiten bi gauza, zentoia honekin, da lehendabiziko izan zen, lehendabiziko aldiz janunenik hau, izan zala egosita, bakizuela, kiston bitxo erdia, jartizola plateren, mai erdin, eta hojaten hasi ginela, honek kiston lan auke, pazientzi pixatekin, eta utzi zuen oskola. Eta oskolen, bere buruko ur guztioi. Esaten, hau fuertea da, tarteka bustike denun, kiston hona, azkenen da gan baten burua zupatza bezala. Honena, oskolen gehatzea. Eta emea danen. Emea, nire ustez, hobea, mariskon beti.
Eta, ze pasatzen, nekin zeun launa, Galiziarra bea, esan zian, bueno, guain horrei ganberdio tenizun, nola ganberdio horrei ez diuzu trago bat emango, gota eman da aldeingo duen. Hartuzun Albariño kopa, eta barrua botazun. Nastu, anora mitzen modu... Desinfektatzeko. Jo, gauzat esan barri zuet, nik hori egin behar jabi. Brutala, nik esaten una montun, a ver, guentzen barra, honik trago bat bartaio. Eta, atzetikan hartu trago bat eman, eta izan da, igual, dakaten recuerdo potente, fin eta elegantena. Zozea hauen sartzeko garain. Egitan, Pasada, benetan. Albariñoa, txangurruan, zuku guzti hoiekin. Ke pasada. Eta beste bat esango ez duet. Iritsi nintzen etxea, horren besteko betekaekin, beteka baino zen sentsazioa azkenen oso potentea da, oso fina eta oso na, baino gero digestio egia da, honei da, bueltan bartzaiola. Eta Galizia harrero honekin, bueno, gauza esan berria, dazkapen Galiziko laun gehienak, harri desentekoa da geha, eta ikerri matitu, esantun, pizza jatea jungo geha. Nola pizza, bueno, hartu gure bizitzako mariska da jandeu, eta pizza jatea jun behar du, esantet, bai, bestera gaua bezki pasako zu, gau txarra pasako zu. Ostra, efectivamente, pizza sartu genuen. Estalin bartzan, ez? Ez dakit teoria, baina pizza jan genuen, gaueko 11etan genden, jeki berritan bezen esaten, ez da ezin izan. Eta orduztikan, mariskoa jan, eta geroa espaio sartu, bokaio bat zerbait egia da, atxalde txarra, gau txarra, digestio txarra pasatela. Eta are bazekin zoze, Jode. Gogorarazi dit, Zumaia aldean eta jaten da, olagarro zopa. Hoi beste kontu bada, hoi... Olagarroa pintzakin, balkoien zintzilik. Aipatu ezun intentsitate horrek gogorarazi dit, ze esperientzia, ez dakit nola deskribatu, esango nuke desatsegina izan zen, zopa ura probatu nuenekoa. Benetan, nik ez dut errepikatu nahi. Baina, ez dut zer ikusirik, olagarro zopa biziki maite dut. Egiazki? Pasada bat. Iruditzen zait, brutala. Baina, oitu inbehar, lehen da biziko garagardo tragoa bezala, ez da ondo sartzen. Bigarrena ez da, hirugarrenakin mozkorraldia eta txakalaldia. Eta laugarrenakin ja puntillo harrapatzen zu, guztilloa. Eta ostra, olagarro zopa. Jazen ez zesidade behartzeko, Bai, azkenen gehiago da mistifismo kultural folkloriko hori eta sortzean giroa olagarro zopapea baino. Baina, bueno, egia da horretzamen politia azkala horrekin bai. Zeona. Hoxen, txokorran ingurun. Eta gero beste bat, tortilla txakakin ikuen antzako. Animatu, txokorro bat egosten, hotzen maionesakin azten, dain fundamentuzko tortilla txakakin. Ez surimiakin. Ja, zeiritziz surimiaren inguruan? Ez da, hoi da, bueno, plastikoa, almidoiak eta ez dut esango plastikoa, baina nahi iruditzen zaitala horren besteko gauza artifiziala, neonek jatetena, tarteka ez ditzuek ez zurrik esango, nire tortilla txakazalean ezelako, baina animatu zaiteztea, eosi txangurra baina, iztoztuta saltzeue, ja lanikin berreztan oitakoa, ja ari guztik eta suelto datozena, baionesa pixkatekin astuta tortilla baten jarri, ikusi gozetzen olako diferentzia. Zapore fuerte zalea zara, Javi? Baino, Zapore fuerte zalea zara. Oso, eta pikantea da. Asko. Ezagutzen ari gara elkar. Eta ez dut egingo. Javi, kantxakako karramarro ez du inoiz? Hola, oso... Kantxakakoa. Berez, txaka izena ezagutzen dugun hori. Txaka, bai, barkatu, bai. Izena dator kamtxaka errusia. Bai, erreala, dala, bai. Horrela izan zea, Asensio. Ez, bertaneon. Baina aukera izan dut. Asensio, zemat urte dituzu? Ala. Osa, ikusi zu, edozein zirrikitu, Hogeita malo dozketa ratean, bai. Txiki interno bateria bihurtu dau. Beste bizitza paralelo bat. Javi, bai, falangeak, oso luzeak dira, 30 zentimetroak hasi izan ditzakete. Eta horiek osorik parrilan, hori da goza zoragarriateko, gure izi esartu hola... Erditik antxikitu. Eta lagi, baino, zoragarriata. Surimi hori, komplikatu iten da bizitan.
Bai, baina egia da, aukera aukiezkeo animatu Inigo esatuna, probatzea, txakako karramarroa handi hoien, hoxe, hankazatitxo bat, falangoitako bat, zeda pasada bat, zenbat aragi daukean, normalen animalioike oso handik izatei, ez da, 3 bat metroko zabalera hartuko, hanka guzti zabalduta, astaki bat animalik handinak. Eta oikin batea adibidez, Japonian badaudela, oin lehengusu nahi txiki bienak, baita berdina diala, espezie berdineko diala, zeuze txikixok. Eta oso garesti die, oso preziatu die, egia da ez daula, ez daude arriskun, desagertzeko arriskun, baina oso arriskutsua da behaien arrantza, eta horregatikan besteak beste oso prezio altua du. Ez dugu aipatu txangurrua, gordinik, soil jatea, ez? Bera? Azkeneko bidaian, Japonian, aurten, urtarrian, ingenun lagun batzu bildu ginen, da bidaitxo bat ingenun, eta tokatu zitzaigun karramarro honen sashimia jatea, izan zan pasada, zetorri zitzaigun gaztetxo bat, hau eskaintzea, bere ilusio guztiakin, danak 6 lagun ginen, hauea sartu genuen karramarro gordina, eta uste teon ginen, 15 minutu, azkenekoa tragatzea lortu zuen arte. Ezin genuen. Zer da, krish? Ez, da, muki gordin, bianik gordin zalea naiz, eta sashimik eta xuxik eta tope, baino, ua benetan arrotzen zitzaiala. Baina eski gora galetan, etortze gehiegi, benetan. Oso jebia, oso. Lehen aipatu dugu, Iturgaizek goraka egiten digula, eta zuri akiark gora intzizun pixkatez. Naio, Galiziko txokorraren beste trago bat eman. Javi Rivero dugu gurekin, hain zuzen ere gastronomiaren inguruan, txangurrua, Ikerrek egin ditu bere loturak eta bere bromak txangurruarekin. Ikerrek aurreatu gaitu, baina hola. Bueno. Full position hartu dut. Tio, benetan, nahi esan, eunen baten zure burun zerdaun azkar pentsatzeko. Izugarri eruditzen zait, Zenbat, egon zaitezke horrela egun osoan zehar. Edo da jartzen duzu, venga, on, eta... Batzutan nik behartu behar dut nire burua, pixkat ez pentsatzea alako, itzegi ez bilatzen, beste esan nahi bat. Imaginatzen logo, gaueko 12:00, en plan, ja lo hartzen dela, hostia, okurriko zait! Txio bat idatziko. Ba ez da broma, pasazeitela behin baino gehiagoetan, olako txisteren bat okurritzea ametxetan nagoela. Lautan esnatu, eta idatzi bardet. Bai. Baten gertatu zait. Bueno. Bai, guere gelditu gara, hor benga. Animo, Iker. Badaude lime batzuk oso mitikoak begiak ateratzen zaizkiola orbitatik lo egin nahi eta bapatean ideia bat burutatzen zaizkunean, ez? Eta, ez dakit, edozein gai, memeak askotakoa dira, gai politiko hartzen zaizu. Imaginatzen dut, Iker lo hartu nahian eta bapatean. Bi hitz orbitzen zaizkio eta lotura, hitz jokoa. Eta zertzara momentuan idazten dituenetakoa edo urrengo goiztean gogoratzen dituenetakoa? Ez ditut gogoratzen, beraz idatzi behar dut. Zerbait okurritu ezkero erdi lokartzen erdi nahi zela idatzi egiten dut eta bai. Guazeana. Nik imaginatzen dut Asensio berdin loturekin, Igual, bardet. Egunen baten, hitz egiten badegu perejila eta Kovacevic buruz, Ura baizela, realeko xaltxa. Perejila eta Kovacevic egin ez zaitola bururatzen, baina mejoko Kovacevic, horrakazu. Nere futbola hor gatutan, Karpin, Kovacevic, eta ja. Kodro zer? Inigo eta entzun, esan dizuna. Ez, lasi. Hostia, arratia, horribilizia osoaz. Ez que lotura baino anekdotatxo bazan, Iker, baino, ja pasatzeit. Kovacevic beharren kodro esan bazun etxarrik, dan botako nien, baino ez. Atxaleko 6 gogi gutxiago ditugu, eta Iker Laureak oraindik... Ez zigu bere gaia, aurkeztu. Ni jarretzen dut nire deseskaladarekin eta nire faseekin, gora eta bera, eta... Piskat, horren inguruan, dagoen kakanaste guzti honen inguruan, zer egin daiteken zerrez, gaur gauza bat egin daiteke, bihar beste bat, zergatik egiten den guzti hau, horren inguruko
abesti bat egin dut. Zuak, Clara, Historia idazten ari da Iker Laureba. Dokumentatu egin zara, zenbat boletin irakurri behar izan ditezuak, klaratzeko. Gauza da, abestia larun batean egin nuen, eta claro, nola berriak aldatzen doazen zen nuena. Ea aldatu behar deten gero abestia, beste estrofaren bat gehitu edo erantxe. Arantxa Tapia gutu egun eltsietan elkartzen. Hori da, hori adibidez. Hori hasieran ezin zen gero bai, gero ez, holako gauz asko egon dira, eta azkenean ikastetxetan ere bai hori sartu, baina azkenean nahitaezkoa zala ikastetxetan hastea 18an, gero azkenean ikastetxe bakoitzen irizpideen arabera utzi dutela, eta dagon kakanaste guzti horren inguruan. Azterketa bat egiteko egokia izan daiteke, ez? Ze puntutaraino dakigu egoki gaur-gaurkoz zer egin dezakegun eta zer ez. Edo zer eskatzen diguten fase bakoitzean. Entzungo dugu abestia eta gero esango dugu zer da egia eta zer da gezurra. Azterketa berritzailea. Venga. Iker Laurobaren faseen interpretazio musikala. Pozik dago eaiota, aste hontan fase zilota, terrazak zabalduko dira, eta berriz hasiko da ota, baina ez digute esan, zein izan den gure nota, une honetan Bizkaia, zenbaki horritan dagota. Probintziak abeharrean erkidegoa sujetu bezala, bakoitzak bere interesa, ondo babestu dezala, negoziak eta egin dute, badirudi hori ele aldala. Birusa ere antza bihurtu da instituzionala. Guzti honi eskerrak moztu dezaket ilea, adiskidetu daitezke zozoa eta belea, eta udaran bozkatu irrikaz dago jendea, baina ondoko herrira joateko etzazu zapaldu kalea. Kendu ezazue bengoz fasen antifasa, lehenengoan egonda ezin ba, semeak bisita Mufasa, nola ulertu orain, murrizketen anabasa, osasun baremoak aztertuta ezin ginen urrengora pasa. Neurri hauetan jokoan, dago guztion osasuna, herritarrok erakutsi dugu, erabili dugu lagaruna, zuek nahi bezala udan, iritsiko da eguna, aginterik merezi ez zuena boteretik kenduko duguna, aginterik merezi ez duena boteretik kenduko duguna. Iker... Gehiago, beste bat. Iker bertsolari. Ja, bertso sorta prestatut. Hau, bertso doinua da? Bertxotan erabiltzen den doinua da? Ustez nik asmatu dut. Ba, ez. Esango dut, aste honetan aurretik entzun dudala abestia, eta pentsatu nuela, ara? Akaso tendentzia edo joera hasiko du Iker Laurobak, eta hemendik aurrera bertsolaritzan ere doinu hau erabiliko dute. Saiotan, egia esan, bada akorde aldetik eta badu musikalidade hori, bertxotan erabiltzen den struktura antzeko bat du ere bai. Orduan beraz, zerresa da. Ibili zara zuere Iker, ez dakit, gitarra zuta edo piano hartuta bertso musikatuetan, eta bertsolariaren atzetik. Bai, biekin, bai pianorekin eta bai gitarrarekin, bai, bertso saio batzutan ibili gara. Eta oso prozesu interesgarria da, bai, beraik laguntzarena, bai. Musikari asko esaten dute kantautorekin jotzea Iker gogorra dela, ze kantautoren atzetik ibili behar dela beti, nik ez du nire iritzia emango, baina... Mandatzu erreneko. Zaineon!
Ez polita da, imaginatu Iker Lauroba, abesti bat motel hartuta, gitarrarekin, emozioz, eta arekin, oso polita da. Tempoa gor, dantza egiten du, eta bertsolariekin ere izango zenituen horrelakoak zuk, Iker. Tempoak dantza egiten duela. Bai, baina orokorrean, bai dutela belarria oso landuta, zeberaiek oituta daudere akapela beste hartun behin tono hartzen dutenean, ez dira hortik galtzen, eta niretzako izugarrizko meritua dute, zen azkenean musikariok beti tendentzia dugu aurrera egitea. Eta laguntzen dezunean ere, normalean egiten dugu beraiek egingo luketena, baina pizkat azkarrago batzutan, zeren hasten zara musikali ere, eta beraiek jarraitu behar zaituzte zu. Ezin dute frenatu, momentu batean hitz batez bat zaio okurritzen, orduan, izugarrizko meritua dute musika baten gainetik, nahiz gero guk beraiek laguntzen ditugun, baina izugarrizko meritua iruditzen zait gaitasun hori izatea, ez? Momentuan, asmatzea letra bat, musika batik jarraituz baita, ez? Bi gauzak batera egiten. Kuriosidadez, zuk nola asmatzen dituzu letrak? Bertsolari baten abiaduran, edo paper baten aurrean jartzen zara eta hasten zara idazten, ezabatzen, berriz idazten? Paperean egiten ditut, normalean. Hau adibidez, hori, hasi nintzen paperean idazten. Bai. Hasten naiz esaldiren bat bestearekin, errimar saiatzen naiz ere oso zaila jartzen nire buruari, gero trampa txiki hori egiten dut, baina bueno, ez ere osoiko errimak izaten, baina normalean hori, esaldi bat hasi, bukaera pentsatzen dut, zein izan daiteken, eta gero hortik atzera. Bertsolariek erabiltzen duten teknika hori bai, ez? Bukaera pentsatu eta gero atzetik aurrera. Eskura duzu letra, abesti honena? Ez dakat hemen. Ez dakizu Mufasarena, ez? Antifasa. Bai. Dela hori da. Zaila da, repatzeko, ezin ba. Ezin ba. Aste honetan, ezin ba... Ez larritu, ez larritu. Hau, honek soluzioa dauka. Gero jarraituko dugu Chet Baker eta Charlie Parker entzuten, baina berriro entzungo dugu Iker hor nun baita. Gaia, zenbaki horritan dagota. Probintzia kabearrean erkidegoa sujetu bezala, bakoitzak bere interesa, ondo babestu dezala, negoziak eta egin dute, badirudi hori ere aldala. Birusa ere antza bihurtu da instituzionala. Guzti honi eskerrak, moztu bilea, adizbidetu daitezke, zoztoa eta belea, eta udaran bozkatu, irrikaz dago jendea, baina ondoko herrira joateko, eta zuzapaldu kalea. Orain. Kendu ezazue bengoz, fasen antifasa, lehenengoan egonda ezin ba, semeak bizita Mufasa, nola murrizketen anabasa, osasun baremoak aztertuta ezin ginen urrengora pasa. Bueno, ba, arrate, apunta baldezu. Faseen antifasa, hor... Lehenengoan egonda ezin ba, semeak bizita Mufasa. Hori da. Semeak bizita Mufasa. Claro. Entzuleak egondo dira, gero elkarbanatuko dugu txaretan, eta... Bai. Hau da, nik uste zentoioari, ardo txuria botatzea bezala, lasai dastatu beharreko zerbait, gozo, eta hori dena dastatzen zoazen ginen, intensia irabazten doa, retrogustoa edo... Bai, errepikatzeko guen, Mateuda. Buklean entzuteko moduko. Bai. Zeona, artista. Bueno, Iker Lauroba eta Javi Riberore agurtu beharko ditugu. Arratsaldeko 10 gutxiago, venga, entzun pixkate. Eman.
nire maite duta gaur Chet Bakerren eta Charlie Parkerren batez ere oinarritutako ipuin bat zela, El perseguidor, Julio Cortázar. Irakurri, bai Javi eta bai Ikerre, gustatuko zaizue. Gero, jalduko izuen linka WhatsAppez eskapatu ezaitzezten. Eta 1952an, ekainaren 16an egin zuten kontzertu hau elkarrekin, Detroit Winsen, Inglewood Jam izena du, bueno, jametik edo badu eskuirre honek. Hemen ari gara trompetista eta saxofonista mitiko batzuk entzuten, baina nik imaginatzen ditut arrate momento friki, Javi Rivero, Iker Lauroba eta Inigo Etxarri Walking Bass hori jarraitzen. Hor bazeun bajo linea bat. Eta irurak horretan ari zinaten seguro, Bai. Venga, Asensio, gaur pixkan gehiago maitatuko zaitut, asmatzen baduzu, nik nere burua zertan imaginatzen ari nintzen. Buah, joder, vamos a bingo, ato desde la... Bai, Javi! Batzu maite zaitez gaur pixka gehiago. Lindy Hopa dantzaten totalmente. Ez dakit bapatean, imaginatzen nere buruan. Hori ere, menezkarago planak botatzen, estudioan ari garena, lokalean gaudenean, saia gaitezke. Mesedez, nere ametxetako, beste ametxetako bada. Etxarri, Javi, Iker eta nere artean nik uste moldatuko deula, eta... Lagun artean dantzari bat egingo dugu. Hori da. Kalamidadeak. Nik beti esan musikari sartu nintzela ez dakitelako bate dantzatzen. Osa, nuloa naiz. Eta ritmoa bai, ez? Itzen bizitza motele bizi joalako, ez da? Eta tabernako barrari helduta Etxarri bizitza motele bizi joalako. Horren esan zen, bueno, musiko ingo naiz. Ara? Hori alda zure arrazia. Barra jartzen tabernari nintzen. Hausnarketan utzi dut Etxarri, hor buntxatzen. Eta gero gaina Javik esan du tabernariarena, eta ja... Badauko gomen gai bat. Beste... Baina orain agurtu beharra daukagu, 7 minutu arratsaleko 6 izateko, bigarren kafeak 17 egin du gor maiatzaren 13an. Bagoaz, ezta? Oze? Beharko, oez. Oez, gusto. Beste ordu bat. Beste bat. Berdan txet, live at the Trade Winsonekin, bagoaz, arratsaldeko 6etara bidean, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, aio, bihar gehiago. Arte, muxo handi bat. Agur. Aio.
Keep calm and bigarren kafea.